Atzo eskolan, oso emanaldi ikusgarria eta zirraragarria izan genuen. Prestatzen ari ginen musikalaren proba saioak egiteko asmoz, antzestokira lehenengo aldiz igo ginenean, gure aurrean utxik zeuden besaulkien lerroak eta lerroak ikustean, pixka bat ikaratu egin gintuen. Areto osoa betetzeko alegin handia egin behar genuen. Baina lortu genuen eta musikala emateko ordurako sarrera guzti-guztiak agortu ziren. Maistrak burua esateratzeko esan zigun, baina lerroak beteta ikusteko grinari eutxi ezin genion eta agertokiko albo batetik kontu handiz begiratu egin genuen. Oso urduri geunden, baita emozioz beteta ere, helburu garrantzitsu bat lortu genuelako, laguntza behartzuten pertsona askori lagundu genion. Baina abentura nola hasi zen kontatuko dizuet. Hilabete batzuk lehenago. Dagoeneko ohean nengoen, baina amak piztuta zeukan irratia entzuten ari zen nire logelan. Haiti izeneko herrialde bati buruz ari zen, hor jende asko kolerak jota omen zegoen gaixotzen eta hiltzen. Irratian ziotenez, eritasun horrek txironei baino etzien eragiten. Ez dago eskubiderik. Lo hartu ezinik nengoen, galdera asko bururatu baitzitzaizkidan eta oso kezkatuta geratu nintzen. Nola da posible eritasun batek txiroenei bakarrik eragitea? Banku batetik bestera ibiltzen da eta kontuan diru kopuru zehatz bat baino gutxiago duzula ikusten badu, kutsatzen zaitu ala. Beldurrak nengoen, kontsolarako joko bat erosi berrian nintzen eta nire itxulapikoa hautsik geratu zen. Eta zergatik esaten du amak eskubiderik ez dagoela. Etxean, noizbait esaten didate egin beharrak eta eskubideak ditudala. Beti saiatzen naiz gerota eskubide gehiago izaten, baina inoiz etzait bururatu gaixorik ez egoteko eskubidea eskatu beharko nukeenik. Oi ama, eskubiderik ez eta itxulapikoa utxik, arazoak izango ditut. Hurrengo egunean, kontua aztertzeari ekin nion. Superheroien akademian beti esan digute, edozein zalantza denean informazioa bilatu. Igarri nuen lehenengo gauzak harritu eta baita aserretu ere egin induen. Kontua zen, kolera sortzen omen zela urgarbia pasatzeko odirik eta urzikina bideratzeko estolda sistemarik etzegoen lekuetan. Horrexegatik, txiroenei bakarrik eragiten zien. Eta gainera, kolera sendatzeko erraza da. Horretarako ura baino ez da behar. Gurean, txorrota ireki eta nahi duzun ur guztia daukazu. Oso triste jarri nintzen hori guztia hain bidegabea zela ikusita. Pertsona txiroenak gaixotzen ziren, edateko urik eta estolda sistemarik ez zeukaten lekuetan bizi zirelako. Eta eskubideak zer? Orduan txekonturatu nintzen. Osasuna, janaria edo eskolara joateko aukera, aurre askok ez daukate gauza garrantzitsu horiek mundura etortzen direnean. Informazioa ikaskidei erakutsi eta aitin gertatu zena eta kolerarena kontatu nienean, ezin zuten sinetsi ere egin. Bazegoen gurekin emaren aizpa nagusia, Sandra, eta zera esan zigun. Mundu bidegabean bizi gara, eta oinarrizko eskubiderik ez duten pertsonak asko eta asko dira. Eta guk zer egin dezakegu? Aitira joan behar dugu! Aur guztiok harrituta begiratu genion. Ema, 8 urteko umeak baino ez gara, ezin gara ara joan. Orduan, egon behar du jendeari laguntzeko moduren bat. Horretarako dira GKEak. Gaixotasuna geldiarazten eta sendotzen laguntzeko dirua bildu, eta bidaldi ezaiekegu. Gure itxulapikoetako dirua nahikoa izango da? Ez, eta gainera jende gehiago abisatu behar da. Zerbait pentsatu behar dugu pertsona asko laguntza ematera animatzeko. Badakit, musikal bat egingo dugu! Dantzan egitea eta kantatzea izugarri gustuko zuen emak, eta txikitatik oso ondo egiten zuen. Ikaskide guztioi oso ideia ona iruditu zitzaigun eta berehala joan ginen maistrarekin hitz egitera. Dena kontatu genionean, une batez adi-adi begiratu zigun oso harrituta. Ideia bikaina iruditzen zait. Aurren eskubidei buruzko abestia kanta ditzakezue musikal horretan. Behar duzuen guztiarekin lagunduko dizuet. Egia esateko,
Lukasi ez zitzaion bat ere gustatu gure ideia. Oso lotxatia da. Maistrak zerbait galdetzen dion guztietan, gorritu egiten da, izerditan hasten da eta asko kostatzen zaio hitz egitea. Pentsa, jendaurrean dantzan egin eta abestu behar. Musikala prestatzeari ekin genion. Lehenengo astean, Lukas behin ere etzen agertu. Baina arratsalde batean, laguntza eskatu zion Emari. Arrebarentzako opari bat erosi behar zuen Lukasek, eta Ema berarekin joatea nahi zuen. Hain lotxatia izan da, dendan nahi zuena aurkitzen ezpazuen, dendariari laguntza edo aholkua eskatzeko gai izango etzela pentsatu zuen. Zazpiak dira! Duela ordu bete hasi da proba eta ni hemen! Gaur paperak banatzeko asmoa izan dugu, eta bakoitzak zer duen gogokoago esan behar du. Sentitzen dut, Enma. Nire erruz berandu helduko zara. Eta gainera, gogoko duzun paperik gabe geratuko zara. Lasai, Lukas. Musikal horretan parte hartzea da garrantzitsuena eta ez papera. Bihar egongo gara. Ema korrika hasi zen eta Lukas gertatutakoari buruz pentsatzen hasi zen. Emak berari laguntzeagatik nahi zuen papera galdu zuen, eta bera, lotxapiska bat izateagatik, etzen gai jende askori lagundu ziezaiokeen emanaldi batean parte hartzeko. Urrengo egunean, Lukas proba saioan agertu zen, eta taldearekin bat egin zuen. Zuaitzarena egitea tokatu zitzaion, geratzen zen paper bakarra zelako. Emanaldia heldu zen egunean, dartarka zegoen oso urduri. Gaizki pasatzen bazuen ere, aitin zeuden gaixoak okerrago pasatzen ari zirela pentsatu zuen bere burua lasaitzeko. Pertsona horiek merezi zuten Lukas bere beldurra gainditzen saiatzea. Bukatutakoan, 10 minutuko txaloak jaso genituen. Baina benetako txaloa entzun zen, maistrak zenbat diru bildu zen iragarri zuenean. Guztiok arro geunden lortu genuenarekin, merezi zuen alegina egitea. Eta Lukasek benetako superheroia izatea zer den erakutsi zigun. Benetako superheroia ez da beti beldurrik gabe jokatzen duena, baizik eta beldurrari aurre egiten diona. Besteek laguntza behar dutenean.